Egun aldrebesa izan da gaurkoa, Miren Lazkanorentzat, lehenengo jaitsira horretan irauli, sustoa, denek ere hortxe susto izan dugu Miren, eta zuk gehiena, ez da momentu erraza izan eta gainera gero horri buelta emateareko osa zaizun neurri batean, ez? Bukaeran parari gabe gelditu naiz, bolkatzerako orduan, eta orduan hori, igerian atera naiz, izugarrizko susto hartu dut, baina gero bigarrenean hobeto egin dut, eta aseguratzen eta hori, eta azkenean semifinalean. Gauzak gaizki hasita, hobeto xago bukatu dira, orain burutik guztia ukentzea, biharko eguna zertxo bela saitzeko ere baduzu, eta ziur finalerdiko horretara begira berriz ere lehiaketa grin hori itzuliko zaizula, ez? Espero dut baiet, ez dakit, orain lasaintu eta bihar edo etzi demostrazioa eta beste kideak ikusten ditugunean, ea nola di joan. Venga, zortzi honetan imo. Eskerrik asko. Venga.